Arratsaldeon denoi, arratsaldeko ia zazpiak puntuan, eskerrik asko denoi bertaratzeagatik, ongi etorria izan zaitezte, bai bertaratu zareten guztiak eta baita ere streaming bidez, Beasaingo Udalaren YouTubeko kanaletik ere jarraitzen gaituzuen guztioi. Saio hau ere badakizue grabatuta geratuko dela eta noiz nahi duzuen lekutik ikusi ahal izango duzuela, bai? Ederki da. Esan bezala, eskerrik asko etortzeagatik Beasain Kirol Sariak gala honetako 8. edizio honetara. Dakizuen bezala, gala honen helburua urtetik urtera berdina izaten jarraitzen du eta gogoraraziko dizuegu. Aurten 2024an Beasaingo edo Beasainen kirol alorreko jarduera bultzatzen, sustatzen edota emaitzetan nabarmendu diren pertsonen eta erakunden aipamen berezia egitea eta jendaurrean esker ona adieraztea da. Baita noski egindako lanaren aitortza eta omenaldia. Kirolaren balioak berdintasuna eta euskara kirolean sustatzeko helburua ere bete nahi du ekitaldi honek. Bizikidetasunean oinarritzen den kirola bultzatu nahi dugu eta elkarlanean oinarritzen den auzolana balioetsi eta sustatu. Kirolean zabiltzaten on ilusioak, ametsak eta emozioak elkarrekin partekatu nahi genituzke. Eta baita ere, belaunalditik belaunaldira balio hauen transmisioa lortzen dugun. Ekitaldi hau denontzako aberasgarria izatea espero dugu. Buenas tardes a todos y a todas, bienvenidos, bienvenidas a esta gala de los premios del deporte beasaindarra Beasain Kirol Sariak. Un acto cuyo objetivo principal es reconocer, agradecer y homenajear públicamente la labor desempeñada en el ámbito del deporte por las personas y entidades en Beasain a lo largo de este año. Este evento pretende cumplir también con el objetivo de difundir los valores del deporte. Queremos impulsar un deporte de convivencia, poner en valor y fomentar el trabajo y la colaboración entre personas y entidades, además de impulsar la igualdad y el euskera dentro del deporte. Nos gustaría compartir las ilusiones, sueños y emociones de las y los deportistas y conseguir transmitir estos valores de generación en generación. Eta Beasaingo Udalak sortu eta bultzatzen duen sari emate gala honi atariko hitzak, ohi bezala Beasaingo alkateak jarriko dizkio. Leire Artolak. Arratsaldeon denoi eta ongi etorriak izan zaitezte Beasain Kirol Sari gala honetara. Guretzako plazer bat da gaur hemen arratsalde honetan parte hartzaile guztiak, zaleak, entrenatzaileak eta babesleak izatea eta guztiok elkarrekin arratsalde eder bat partekatzea. Beasaingo Udalaren izenean eskerrak eman nahi dizkiet parte hartzaile guztiei, antolatzaile eta laguntzaile guztiei ere. Gaurko ekitaldi honek baditu helburu garrantzitsuak. Batetik, azken urte honetan, Beasaingo kirol komunitatearen beraien nolabaiteko lorpenak ospatzeko aukera dugu. Lorpen horien atzean dedikazioa, balio ezberdinak daude, lana dago, eta guri dagokigu gaur guri guzti hori aintzakotzat hartzea eta lorpen horiek kontutan hartzea. Izan ere azkenean, zuek guztiok, izan kirol batekoak zein bestekoak, hemendik kanpo Beasainen izena eramaten duzue, eta niri dagokit guzti-guztioi eskerrik beroenak ematea horregatik. Baina baditu beste helburu bat, bigarrenik esango nuke nola ala, hau kirol komunitatea sendotzeko leku paregabea ere badela, Izan ere, kirolak lehiakortasuna badu bere barnean, baina lehiakortasuna zaratago errespetoa, elkarlana, laguntasuna ere baditu. Eta bai kirolean, bai bizitzan, hainbat arloetan, gertuago edo urrutirago joango gera hobe esan da denok elkarrekin juten bagera. Eta kirolak ere hortik badu. Gainera, Beasaindar izatearen harrotasun hori ere hementxe azpimarratu nahi nuke. Hemen eta joaten zatenean, Beasaindar izataren balio horren isla zarete, Azkenean, gogor lan egitearen konpromezua, balioa, hori hemen eramaten dezute eta guzti horrengatik, pozik gaude. Eta bukatzeko, zer esan, nolabaite Beasain Kirol Sari hau aukera paregabea da, xarma berezia duen gala bat da, eta aukera politia da urtea
ederki amaitzeko, urteari amaiera borobila emateko batetik, eta bestetik, datorren urteari begira ez, nolabaiteko, erronka berriekin hasteko, ilusio berriekin hasteko, eta nire aldetik, zorionak eta urte berrion, eta goza dezagula denok elkarrekin gala xume, baino polita izango den gala honetaz. Mila esker guztioi. Hasierako agurraren ondotik aipa dezagun sarien egituraketa zein den. Sariak bi kategoriatan banatuta daude, batetik aipamen bereziak, urteko kirol sariak eta sari nagusia direnak, eta gero Beasaingo udalak ematen dituen ohorezko udal sariak. Lehen atalean aipamen bereziak eta urteko kirol sariak banatuko dira, eta urteko kirol sarietan oinarrizko 4 sari daude. Emakumezko kirolariari edo kirol taldeari saria, gizonezko kirolariari edo kirol taldeari saria, kirol jardunaldiari saria eta erakunde babesleari saria. Epaimaiak saridun guzti hauek izendatu ondoren, hauen artetik erabaki du zein den 2024ko sari nagusia, eta hori ekitaldiaren amaieran bukaeran jakingo dugu. Udalak bere aldetik aurten, ohorezko udal saria emango du, dakizuenez. Recordamos que los galardones se dividen en 2 apartados, los reconocimientos, premios anuales y el gran premio principal, y los premios o galardones de honor que otorga el ayuntamiento. Tras los reconocimientos anuales, se otorgarán el premio a la deportista femenina, al deportista masculino, al evento deportivo y a la entidad patrocinadora. De todos estos, el jurado otorga el premio 2024 que se desvelará al final de la gala, el premio principal. Y, como he dicho bien, el ayuntamiento por su parte también este año otorgará el premio de honor. Urteko kirol sarietarako herritarrek proposatu dituzte hautagaiak. Epaimaiak herritarren proposamen guztiak aztertu ondoren, 2024ko urteko kirol sarietako sarituak aukeratu ditu. Eta hauek izan dira 2024 urteko hautagaiak. Estas han sido las candidaturas presentadas por la ciudadanía este año, de las cuales el jurado ha elegido a las y los premiados. Izan dira kirol sarien epaimaiak, hautagaiak aztertu eta aipamen bereziak eta urteko sariak izendatu ditu hautagai guzti hauetatik. Aipamen hauen helburua Beasainen edo Beasaingo kirolarien urteko lorpenak aitortzea da. Kirol sarien epaimaiak 2024 urtean ondorengo aipamen bereziak izendatu ditu. El jurado de los premios del deporte ha examinado las candidaturas y ha dictaminado las menciones especiales y los premios anuales. El objetivo de estas menciones es reconocer los logros anuales de deportistas de Beasain o en Beasain, y el jurado ha designado para el año 2024 las siguientes menciones especiales. Lehen aipamen berezia Eba Diazek emango du epaimai kidea. Eta lehen aipamen hori jasoko duen taldeak honako
aipamen berezi hauek edo lorpen berezi hauek lortu ditu aurten. El espíritu de equipo, la pasión, la unión y la labor diaria está claro que da sus frutos. Orgullosos de organizar por tercer año la Liga de Wushu y la participación en torneos internacionales como el de Gasteiz o el Open de Cataluña, les ha aportado 120 medallas este año. El talento del futuro y los valores del Wushu afloran en este club. Hirugarren urtez, eurek antolatutako ligak indarra hartzen jarraitzen du. Gasteizen nazioarteko txapelketan, Katalunian Openean, magina bat, bidaia eta esperientziak bildu dituzte aurten eta gainera 120 dominen emaitza. Pasioa, batasuna eta etorkizuneko talentua lantzen jarraitzen dute. Eguneroko lanak bere fruitua ematen jarraitzen du eta etorkizuneko talentua ere loratuz doa. Sariduna Lorea Kirol Kluba. Gaur hemen ditugun partaideak, Irati Huerta, Naya Villacorta, Sara Elmesoubi, Valentín González, Markel Coco, Eneko San Román, Sacha San Román, María Izquierdo eta Alberto López daude. Eta noski ezin ahaztu Txema Ruizek egiten duen lana. Beraz hortxe zuen aurtengo aipamen berezia. Eta orain, beti bezala, Bueno, arratsaldeon guztioi. Gaur, 2024ko abenduaren 26an guztiok hemen gaude momentua aprobetxatu nahi nuke bihotzez oso presente ditudan hitz batzuk adierazteko. Lehenik eta behin eskerrik asko Wushu Lorea Beasain, hain aitorpen esanguratsu egiteagatik. Sari hau jasotzea ohorea izateaz gain, honaino iristeko egin dugun ahalegina dedikazioaren eta talde lanaren eredua ere bada. Eskerrik asko nahi nioke gure entrenatzaileari, Txema. Eskerrik asko zure dedikazioagatik, zure pazientziagatik eta ez bakarrik gidari bat izateagatik, baita eredu bat izateagatik talde guztiontzat, gutzako bakoitzarengan konfiantza izan duzu, baita gu geu zalantzan gaude momentuetan ere, eta konfiantza horrek kilolari eta pertsona gisa hazi gaitu. 3 urtean zehar ikargarria izan da, talde gisa helburu asko lortu ditugu, bai ligan eta bai internazionaletako txapelketetan, gutxi goraberako 120 urre lortuz. Pertsonalki ere zerbait garrantzitsua aipatu nahi nuke. Kirola hau beti izan da nire babeslekoa eta nire pasioa. Hasi nintzanetik une bakoitza maite izan dut. Enteramendu bakoitza, sakrifikazio bakoitza. Horregatik, harrotasunez eskaintzen ditu nire denbora eta ahaleginak. Kirol honek dena eman didalako eta beti izan delako nire funtsezko zati bat. Txema, Maria, Sacha, Eneko, Markel, Telmo, Irati, Kaiet, Maria, Naya, eskerrik asko bidea hain pertsona harrigarriekin partekatzeagatik. Bukatzeko, Wushu Lorea oso eskertu da gaude elkarrekin gaztek eta azten jarraitzeko aukera honengatik. Aurtengoa berezia izan da eta badakit datorrena ere bereziagoa izango dela. Eskerrik asko guztioi eta urte berri on. eskerrik asko. Urrengo aipamena ematen, Josean Saiz epaimaikidea izango da. Eta gure nortasunaren ikurraz, gure kiroletaz arituko gara jarraian pilota, gurea den kirol jarduerak badu bere kabia Beasainen aspalditik eta tradizioaren eta trebetasunaren aztegi izaten jarraitzen du. Aurten Murumendi Pilota Eskola Gipuzkoako herriarteko final aurrekora iritsi da. Lehen aldia behar bada formatu berri honekin eta lorpen izugarria. 55 gaztetxok berotzen dituzte eskuak frontoian egunez egun eta horren fruitu seniorratan 3. mailatik 2. mailara igo izana. Eta asteburu honetan jokatuko dituzten Gipuzkoako bi finalak, bai juvenil eta bai kadete mailan, beraz zorte on asteburu honetarako. Un deporte tan nuestro como la pelota goza de buena salud en Beasain. Ejemplo de ello es su cantera, vivero de la tradición y la destreza. Ejemplo de ello los logros obtenidos este año, llegar a la semifinal de Interpueblos por primera vez con este nuevo formato.
55 niños y niñas calientan las manos día a día en los frontones, consiguiendo ascender los seniors de tercera a segunda categoría y la disputa de las finales de Guipúzcoa de este fin de semana en categorías juvenil y cadete. Beraz, zuentzako aipamen berezia zatozte Murumendi pilota eskolakoak. Aimar Usabaiaga, Iker Sánchez, Oier Landa, Julen Aristimuño eta Beñat Garmendia. Bueno, atxaldeon denoi, eskerrak emanez, sari hau jasotzeatik. Gogatu nahi nuke, guk pelota eskola hartu aurretik bertan lanindako jendekin, Intxu, Arkaitz, Aritz eta barretortzez burua, behaiekin dako lanik gabe hau ezan posible izango, eta honek ezan aurre egingo. Eta pelotaritaz ez, azkenen eguneroko gotasunen baiek jartzen du ilusioa, lana, eta hola goza bat lanitxa, eta ilusioa daun lekun gauza hondik lortu izke, eta behentzako meritxu guztia. Zorte hon, azte gurenka. Urrengo aipamena ematen Peru elosegi izango da, baita ere aurten epaimaikide izan duguna, sari hauetan. Eta hemen auzolana hitzarekin hasiko dugu urrengo aipamena. Auzo eta lanaren arteko loturatik datorreta urrengo aipamena jasoko duten bi elkarteek, edo elkarteko besanda, bat baino gehiago dira eta. Zinez betetzen dituzte bi baldintza hauek eta natura, erronka eta festa kirolarekin batuz sortutako proiektua izan da. Elkarlanean eta lankidetzaren ereduri da bertako partaideak. 11. edizioa bete du aurten eta eten bat egitea erabaki dute antolatzaileek. Aitortza eta aipamen berezia beraientzat beraz gaurko gala honetan. La labor comunal se ve reflejada en proyectos como este. Naturaleza, desafío y fiesta son elementos que simbolizan el espíritu colaborativo de los miembros de la organización de la 11ª edición. Este año han decidido darse un respiro. Por ello, queremos reconocer su labor y una mención especial a Xavier Mendizabalen oroimenezko Harriaran Mendi Lasterketa, Bealak eta Intxaurpe elkarteak. Atxaldeon, eskerrik asko lehenengo gauza. Gogoratu, gu azaldugu hemen, baina urte askotan jende asko aituala lanen, bai gure partetik, intxorpelkartetik, bai urten zehar eguneroko lanen, baita karrera eguneko lanetan, eta nola ez, Bealaken aldetik ere, bai eguneroko lanen, eta bai egunen zeharren, bolondrez askori esker, izan da posible 11 urtetan hau mantentzea. Pena da, atorren urten, printzipioz ez dela izango, baina, ea indar berrik eta ilusio berrik atatzen denun baitetik, ze bihurtzen den rutina ilusio baino, nekeza izaten da horrela jarraitzea. Orduan, besterik gabe, gure partetik kirol sari di hauek, baino intxaurpen aldetik behintzet, kirola erraminta besteik ez da izan, auzogune bat, sarria azten zaigun auzogune txiki bat, indartzen saiatzeko orduan gogoratu baita Beasaingo gainatiko auzo txikitaz, eta gainatikotan olako auzolanak sortzen dien. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei eta auzolana aipatu dute eta auzoekin jarraitzen dugu ze urrengo aipamen saria, Josean Saizek emango du, eta esaten dugu moduan, beste auzo batean, beste Beasaingo auzo batean, Laister urte hasierarekin bat, lasterketarik goiztierranenaren txanda izango da. Goiztierrena, urtarrilean, batzuetan elurretan eta beste batzuetan eguzkitan, baina sekulako arrakasta
pilatuz jarraitzen du mendi lasterketen garaia, punta-puntakoa ez dan momentuan, behintzat, negu hor gordinean izaten baita. Gogortasunaren eta mendizaletasunaren erakusle bikaina da proba hau. 10. edizioa beteta, 2024an, Laister hilabete barru 11. ia prest dute. Mendi lasterketa gozez direnen asegarri bihurtu da baita ere. Auzoari izena eta izana ematen lagundu dio eta horrela jarrai dezala. Con el inicio del año nuevo siempre llega la carrera de montaña más tempranera. Fuera del calendario donde se agolpan la mayoría, resarce a todos y a todas las participantes que están ansiosos por correr, ya sea con nieve o con día soleado. Excelente prueba de montaña de dureza. Han llegado a la 10ª edición y ya está lista la 11ª. Dando, por supuesto, renombre al barrio. Garindarrak, hemen 10. Garin mendi lasterketa aipamen berezietan. Kaixo, txaldeon. Bueno, aurretik harrerango mendi lasterketako entzun diegu nola auzoa elkartzeko eta balio izan dien karrera hori, eta gu pixkat haiei eredue seituz, pentsau genuen idea ona izango zela holako lasterketa bat antolatzea, eta seginen ezkeozti, saiatu urtez urte bide zarrak errekuperatzen, da inguruko jendei garina erakartzen, bai garingo festata eta bai inguru ezautzeko. Badakigu hemendik pixkat urruti gatzen dela igual oinez hilotzeko, baina hemendik gonbidapen bat holako auzok ezautzeko eta danon arten bultzadatxo bat emateko udaletxekin batea eta beste auzokin batea, garai bateko herribideek eta berreskuratzen ditugun, herritar guztik ibiltzeko eta era guztietako erabilpenak emateko. Bestalde, lehenbailen eskerrak eman bai saringatik udaletxei eta antolakuntzari, eta urtetan lagundu izan diguten bolondresak, hasita harriarango intxaurpe elkartetik, behaiek izan zelako lehenengo eskue botatzen guri karrera aurrera atatzeko, eta hoxe, animatzen zeaten, gabonetako turroiak erretzea, garina etorriz. Oso ondo, ederki. Sekulako giroa. Datorren urtarrilaren 19an okerrez panaiz, igandea, San Sebastianak Garinen eta Garin mendi lasterketa. Aipamenekin jarraitzen dugu, Maria Izquierdo, epaimaikideak emango du urrengo saria, aipamenen saria, eta orain talde lanaz arituko gara, talde lana da kirolean balio garrantzitsuenetako bat. Bakarka dabiltzanak inguruan ere laguntzaileak dituztelako, baina taldean jarduteak batasuna eta irmotasuna eskatzen du kantxan. Horrela, lortu dute lehen aldiz klubaren historian nesken kadete mailan Euskal Ligan jokatzea. El trabajo en equipo es uno de los valores más importantes en el deporte. En el deporte individual se está rodeado de colaboradores, pero trabajar en equipo requiere unidad y firmeza en la cancha. Así han conseguido jugar por primera vez en la historia del club en categoría cadete femenina de Liga Vasca. Beraientzat urrengo aipamen berezia Harri BKL Pagoetako neskak. Urtetan zehar eguneroko lanai bere garrantzi emanez eta talde politxe sortzen, azkenen lortu genuen, danak nahi genuen helburue. Besterik gabe eskerrak eman taldekide, entrenatzaile eta klubai gugan izan duen konfiantzagatik, eta nola ez udalai gaurkon sare hau ematagatik. Eskerrik asko.
Eta segi holaxe, bueno, urrengo saria ematen Ebadia epaimahikidea izango da, eta bakarkako aipamenetara pasaz, dedikazioak eta etengabeko hobekuntzak definitzen duen kirolaria da urrengoa. Iaz ere hemen izan genuen eta urte bat geroago merezimendu osoz aitortza egitea erabaki du epaimaiak. Txindoki atletismoko kirolari beasaindar gazte hauek marka aipagarriak lortuz jarraitzen bai dute. 15 urterekin, Marenek 16 urte zazpikoetan 3. postua lortu du Espainiako txapelketan Lleidan 100 eta 4 biderreun lasterketetan. Continúa en trayectoria ascendente nuestra atleta Maren Higuero, con 15 años, sus logros más importantes este año. Tercera de España en 100 y relevo de 4 por 100 en los campeonatos celebrados en Lleida en categoría sub-16. Maren Higuero Larreategirentzat aipamen berezia. Oso pozik nau urte honetan lortueten denagatio eta esperoet urrengo urteen igual zeitzea. Ederki, oso ondo Maren, zorte hon, eskerrik asko. Bueno, Maren nesketan, baino baditugu ere txindokin mutilak ere bai. Mutiletan ere bakarka badugu atletismoan podiuma zapaldu duen korrikalaririk. Abiaduran baino, Maren abiaduran aritzen da, distantzia luzeko lasterketetan trebe baino trebeago dabil urko. Iraunkortasun eta determinazioaren eredua da bera. 18 urte zazpikoetan, Espainiako txapeldun orde izan da Sabadellen. Estatu mailan puntan dabilen lasterkari arin eta azkarra baita ere. La cantera de fondo tiene otra perla beasaindarra en el Club Txindoki. Este año ha pisado podium siendo subcampeón de España de 5.000 metros en categoría sub-18 en Sabadell. Ejemplo de determinación y constancia. Urko Etxebeste Garín. Bueno, eskerrik asko anai. Urten zehar momentu zaieko kitze ditugu, baina gero horako momentutan kontuatzen geha lan guzti horrek pena mereziola. Nik egia esan oso motiatuta jarraitzet berdin entrenatzen jarraitzeko. Eta batez ere eskerrak eman nahizkiet nire entrenadore eta familiarrei, egunerokotasunen eregatik egiten duen guztingatik, eta beraiek gabe ezin izango nulako hau guzti lortu. Eskerrik asko Urko, zorte hon eta segi horrelaxe. Peru elosegiren gandik jaso du Urkok aipamen berezi hori eta orain jarraian Josean Saizek, beste epaimaikideak ere emango dio, urrengo aipamen berezia jasoko duenari. Lehiakortasunetik eta esfortzutik norbere bidea eraikitzen duen hoietakoa da gure urrengo protagonista. Hemen izan genuen profesionaletara pasazenean eta bide horretan aurten 3. urtea bete du Garfe enpresan. Pilota profesionalak behasainen geroz eta presentzia handiagoa duen honetan, astelenean hemen izan genuen, lehian, 100 partidutik gora jokatu ditu aurten, 12 finaletara iritsi da eta hoietatik 8 irabazi ditu, marka bikaina. Desde el esfuerzo y la competitividad se ha labrado una trayectoria fructífera a nuestro siguiente protagonista. Ya obtuvo una mención especial en su paso a profesionales. Actualmente cumple su 3ª temporada en Garfe y le vimos actuar en el festival este pasado lunes en Beasain. Este año acumula 100 partidos a sus espaldas, 12 finales, de las cuales ganó 8. Beñat Garmendiachutegi. Aupa, Beñat.
Bueno, txaldeon berriz, eskerrik asko, danai, sari hau emateatik, eta, bueno, urko esan bezala, momentu txarra asko pasatik jau, urten zehar, baina, bueno, holako sari jasota, bueno, ikustea urteko lana balora egiten dela, eta horrek aurre hasitzeko gogoak emate dizkizuet, eta, bueno, hoxe, eskerrik asko danai, eta... Bueno, eta aipamenekin bukatzeko azken aipamena banatuko dugu orain, Maria Izquierdo izango da, epaimaikideak emango du. Mendi lasterketa eta zaritu gara, antolakuntza mailan, baina Beasainen ere bada maila goreneko mendi lasterketak antolatzeaz gain, parte hartzaileak ere badira, ze horrek ere badakar afizioa, eta herrian badugu zaletasun hori dakarkiten gazteak. Ausardiak eta lan gogorrak noraino iritsi zaitezken erakusten duen atletarentzat doa azken aipamen berezia. Aurten, Mari Murumendi maratoian, 3. Pantikosako trail baie detenan 2. Eta Izalgo Axari trailen ere 2. Hortxe dabil. Ia, txapela buruaren jiran, baina halako batean jantziko du, halako batean, iritsiko da. Sabia nueva emergente en las carreras de montaña. Beasain es un lugar referente organizándolas, pero también un vivero de atletas. Este es el caso de que el trabajo duro y la valentía demuestran hasta dónde se puede llegar. 3. en la maratón Mari Murumendi y 2. en el trail Valle de Tena de Panticosa y Axari Trail de Idiazabal. Endika de las Heras Fernández. Bueno, bestek esan duen bezala, eskerrik asko antolatzaile guztiak daudalai sari hauegatik. Aurretik baita atea diek garin eta Harriarango lasterketak, eta Beasaingontzat karrera horiek beti berezik izatei urten, eta saiatzea aldeun guztitan egoten, ze herrikok beti berezik izatei, eta esan bezala, datorren urten txapeloi lortzen deun, eta saioko gabintzat. Iritsiko da, txapel hori jazteko ordua. Bueno, hauek izan dira, aipamen bereziak izan dira hauek, eta orain pasa gaitezen ja urteko kirol sarietara, badakizue, erakunde babesleare saria, kirol jardunaldiari edo ekitaldiari saria, gizonezko kirolari edo taldeari saria, eta emakumezko kirolari edo taldeari saria ditugula. Las menciones de este año, las 4, que son las anuales, premio a la entidad patrocinadora, al evento deportivo, a la deportista y al deportista, y también, bueno, eso es, las 4, hori da. Guazen, beraz, gizonezkoarekin, gizonezko kirolariari edo kirol taldeari sariarekin. Peru Elosegik emango du, epaimekideak emango du, sari hori, eta kasu honetan ezagun bat, hemen ere 2018 urteaz geroztik bere kirol ibilbideagatik hemen izan baitugu. Aipamen berezietatik hasi eta sari guztiak jaso dituela esan behar dugu. Gazte-gazterik bere ibilbidea urratuz, muga guztiak gaindituz joan da. Ez gara ausartzen esaten gehiago ez dagoenik, baino 4 urtez behin burutzen diren joko olimpikoetan parte hartu eta urrezko domina lortzea ez dago edonoren esku. Eta Beñatek lortu du. Beñatek lortu du eta hori ez da inolaz ere gauerdiko ahuntzaren ez dula. Jokoaren gidaria adimen taktikoa eta erabaki azkarrak, taldea gidatzeko giltza, indarra eta dotorezia adjetibo asko lotzen zaizkio bere abileziari, bere jokoari. Estratega nekaezina ere deitu izan diote, lehiakorra eta beti lehen lerroan burrukan. Doai guzti horiek ekarri dute ona, aurten hemen bere etxera. Desde 2018 es asiduo a esta gala por méritos propios, trayectoria espectacular que este año ha culminado con la medalla de oro de unos Juegos Olímpicos a los que se acude cada 4 años. Virtudes todas en su deporte, un verdadero fuera de serie que una vez más hace que esté con nosotros en su casa.
Ba hortxe, aurtengo gizonezko kirol saria Beñat Turriente Simaz. Bueno, arratsalde on danoi. Egia esan, lehendabizi eskerrak ematea Beasaingo udalai errekonozimendu honegatik. Egia esan, bete emateit ilusio asko olako sari jasotzea, baina aurtengo egia esan ilusio gehiago itiz azkenen urrezko min bat Beasaina ekartzea arrotekoa da, eta bueno. Eskerrak ematea familiko guzti, nire neskai, lagun guzti beti horre ondelako momentu zaietan, joko olimpiko esperientzi oso polite izan zen, asko sufritu genuen, baina bueno, zorionez dena ondo atazan, hasi que oso pozik, eta bukatzeko ez den aiaztunera itataz, seguro naula oso harro egon alanetaz. Hasiko mila esker danoi eta urte berri bat. Haupa, eskerrik asko Beñat. Gizonezko ari saria izan da hori, emakumezkoarekin goazen orain urteko kirol sari hau. Josean Saiz, epaimaikideak banatuko du. Eta hemen aipa genezakena da nolako egurra alako espala, txirrinduarekiko afizioa, etxetik badatorkio ere hori bakarrik ez. Klasea, maila ere, hasizaioia ernetzen, odolean darama. Kadete mailan, Espainiako txapeldun izan da Euskadiko selekziorekin lehen urteko kadete mailan, taldekako erlojuaren kontrako proban. Maisua indar eta disiplinaren ikur, iraunkortasuna eta abiaduraren arteko harmonian minutuz minutu eraikitako garaipena izan zen, abilesen lortutakoa. Talde lanean ausarta eta azkarra denborari aurre egiten dion indar geldiezina da bera. Bide horretan, hemen gehiagotan izateko desioa helarazten diogu eta itxaropen horrekin gaude, hemendik aurrera ere, hemen gehiagotan ikusiko dugula. Decíamos que de tal palo tal astilla, la afición por el ciclismo le viene de casa o como bien se dice, de casta le viene al galgo. Nunca mejor dicho, ya que la velocidad contra el reloj por equipos le dio la medalla de oro en categoría de cadete primer año en la prueba contrarreloj por equipos, como hemos dicho, en el Campeonato de España celebrado en Áviles. Emakumezkoari saria ikus dezagun. Axara Odriozola leku onarentzat. Axara. Bueno, hasteko eskerrik asko Beasaingo udaletxe izan honekatik, hori bada jasotzea. Eta lortutako garaipena anatzen nire lanaz aparte familikok eta lagunek eukitu deti launtzeko prest, batez haite, entrenamentu eta karreraro beti eukidetor bere aholkokin eta laguntzen. Eta
Saria honai dio batez edika honere aitonai eta nere amonai. Eta eskerrik asko zentzareten guztien. Urteko sariekin jarraituz, erakunde babeslearen saria, hau ere garrantzitsua. Beasainen sari hori barkatu, epaimaikide den Maria Izquierdok emango du, Maria. Hori da. Eta nioen moduan, Beasainen gizarte eragin eta inpaktu sozial positiboa duen enpresa nabarmendu nahi dugu. Enpresa pribatuen laguntza kirolean, beti da beharrezkoa. Kirolean oso garrantzitsuak direlako laguntzeko eta kirola ere sustatzeko. Eta txalogarria da, batez ere kasu honetan, hainbat urtez jarraian, utxik egin gabe, euren ekarpena egiten izan delako, urtez urte eta oraindik ere halaxe jarraitzen duelako, gaurko gure sarituak edo orain saritzera goazen anen kasuan, esan nahi dugu. En el deporte los patrocinadores son importantísimos. En la promoción del deporte es absolutamente necesaria la participación de las entidades patrocinadoras, sobre todo las que durante años no fallan en su aportación al deporte. Sare honen bitartez, esker ona adierazi nahi diogu, Beasainen kirol jarduerak bultzatzen eta babesten jarraitzen duen erreferentziazko entitate honi. Bi 2024ko erakunde babesleari saria, Construcciones Iturrioz eraikuntzarentzat. Atxalde ondanoi, saria gutzako pozgarria da, ematea kontutan hartzen dela gure laguntza eta urte askotan segi dezagun holaxe. Urte berri on da. Eta laugarren urteko saria, kirol jardunaldiarentzat, kirol ekitaldiarentzat izango da sari hori eta Eba Diaz epaimaikideak emango du. Kirol elkarte eta erakundeek formazioaz gain kirola sustatu eta afizioa egiten duten ekitaldiak antolatzeko ardura hori aitortu eta txalotzea ezinbestekoa da. Elkarlanaren eta alegin kolektiboaren eredua da. Indarra, grina eta batasuna uztartzen dira lehen mailako ekitaldiak gure udalerrian burutu daitezen. Euskal Saskibaloiak bere begiak jarri zituen Beasainen nesken Euskal Kopa Antzizar kiroldegian jokatu zenean. Lehen mailako 4 euskal talde nagusiak bildu ziren asteburu batean. Kalitatea, berdintasuna, kirola eta Beasain elkartu ziren eskutik asteburu hartan. Además de la formación, clubes y asociaciones merecen ser reconocidos por la labor organizativa de eventos que promueven la afición por el deporte. Es ejemplo de la colaboración y el esfuerzo colectivo. Baloncesto femenino de primer nivel con los 4 equipos más importantes de Euskadi fue la Nesken Euskal Kopa en el Antzizar.
la fusión de calidad, igualdad en Beasain. ...2024ko kirol jardunaldiari saria, Neusken Euskal Kopa Saskibaloia. Antolatzaile, laguntzaile, BKL. Saria jasotzen, Jose Maria Arrospide eta Alex López. Ongi etorriak. Eta eskarrik asko, holako ekime bat antolatzeatik, zorionak, saritu eta aipamena jaso duten guztiok, da baita ere zoriondu, nahiz gaur gurekin hemen ez egon, Beasain eruten zehar, hainbeste talde jarduten dute, kirola egiten da ginazten jende horri, hori baita eskarrak eman, eta sari hau, hori bada guretzako saria jasotzea, baina sari horren atzen lan asko dago. Bai zuzendaritza taldea, bai entrenatzaileek, bai jokalarik, bai guraso bolondroz taldea, eta melanik ez palima egiten elkarrekin, ez dago inungo ekimenik. Beraz, behar honda izuela, eta eskarrik asko guztioi jarri ezagun, holaxe, aurrera, elkarrekin lanean. Eskarrik asko. Bueno, eta ari garaia, amaierara iristen, orain udalaren txanda izango da, udalak bere aldetik orezko kirol saria emango du aurten, badakizu beste batzutan ere ibilbideari saria ere ematen duela, banatzen duela, aurten Beasain orezko kirol saria emango du, horretarako Leire Artola alkateak, Beasaingo udalaren izenean. Beasaingo udalak une honetarako gorde nahi izan du, joan den udan, Beñat Turrientesek eskuratutako kirol lorpena aitortu eta goresteko unea edo momentua. Herri osoaren aurrean eta bereziki kirol arloan lortu daitekeen saririk garrantzitsuena eta preziatuena delako. Lehen esan dugun moduan, 4 urtetik behin izaten dira Joku Olimpikoak, eta hala izanik urrezko domina lortzea zerua ikutzea dirudi. Horregatik eta zalantza gutxirekin, Beñat, urrezko domina lortzen duen lehen beasaindarra delakoan, Beasaingo udalak 2024ko Beasain ohorezko kirol saria ematen dio. Eta hala aitortu ere. Beasain eta beasaindartasuna nazioarte mailan kokatu duelako. Beasaindar bat urrezko izateak ematen digun harrotasunagatik. Eskerrik asko, Beñat. El Ayuntamiento de Beasain ha querido reservar para este momento el reconocimiento y la exaltación del logro deportivo conseguido por Beñat el pasado verano, ya que es el galardón más importante y preciado que puede conseguir en el ámbito deportivo un deportista. Los Juegos Olímpicos se celebran cada 4 años y conseguir además el oro puede ser la sensación de tocar el cielo. Por eso y con pocas dudas, Beñat es el único beasaindarra que consigue una medalla de oro y por ello el consistorio desea reconocérselo al otorgarle el premio de honor ohorezko Beasain Kirol Saria 2024. Situando Beasain a nivel internacional y hacer sentir con orgullo nuestra pertenencia. Eskerrik asko, Beñat.
Beraz, Beñat, ohorezko Beasain kirolsaria 2024, Beñat Turrientes Imazentzat. Bueno, eskerrik asko berriz. Eta hoi esan detena, azkenen Beasaina urrezko min batek hartzea txikitatik amestutako gauza da. Eta bueno, ametxoi egi bihurtu da, lan asko hau atzetio, baino bueno, eskerrak ematea Beasaingo kirol elkarte eta realai bide guztiontan laguntzeagatik eta azten laguntzeagatik, eta bueno, oso pozik, eta espero dugu olako lorpen gehiago iristea Beasaina. Eta bueno, iritsi garaia amaierara, bakarrik geratzen zaigu argitzea aurtengo sari nagusia zein izango den, saritu guztietatik, 2024ko sari Beasain kirol sari nagusia. Beasain kirol sarien epaimaiak herritarrek proposatutako hautagaiak aztertu, aipamen bereziak izendatu, eta urteko sariak eman ondoren, aho batez erabaki du zein den 2024ko sari nagusia. El jurado, entre todas y todos los premiados en las distintas categorías, ha decidido otorgar el Gran Premio 2024 a Elena Ruiz kirol zinegotziak irekiko du sobre hori, bertan izena sarituaren, irabazlearen izena aurkitzen da, eta berak emango du modu berean garaikur hori. Bueno, urtengo sari nagusia, Beñat Turrientes Imazentzako da bet. Ya ha dicho todo. Ya está, ya. Horixe izan da aurtengo erabaki nagusia, sari nagusia Beñatentzat, eta besterik ez, bakarrik aipamen batzuk egin orain, jarraian saritu guztiekin batera hemen aterako dugun familiko argazkira etor zaiteztela. Eskertu nola ez hemen bildu zareten guztiei, zuen presentzia eta baita ere, zuzenean ikusi gaituztenei, esan nahi dute YouTubeko kanal horretatik ikusten daudenei, eta gero jarraian hemendik aurrera ere ikusi ahal izango duzuen guztioi. Jarrai dezagula kirola egiten, kirola antolatzen, kirola laguntzen eta gozatzen batez ere elkarren laguntzaz. Eta baita ere, Beasainen antolatzen diren kirol ekitaldietara agertzeko deia ere bai. Badirelako ekitaldi asko, geroz eta garrantzitsuagoak, lehen mailakoak antolatzen direnak, eta beti da gustagarria jendea bertan ikustea, kirolariak animatzeko eta kirolari ere bere garrantzia emateko. Eta ez ahaztu, orain gusto baduzue gala honek ere balio duela, danak elkarrekin tartetxo bat egoteko eta iritziak partekatzeko eta urte berri on bat ere alkarri desiatzeko parada dugula orain, hortxe errotan, lunch txiki batekin. Beraz besterik ez, eskerrik asko eta argazkia orain, eta gero mokadutxoa hor danok elkarren artean egoteko aukera hori aprobetxatzeko. Mila esker denoi, urte berri on eta ongi izan.